Haurdunaldi erditze eta erditze ondokoa. Osakidetzako profesionalok prestatu ditugu bideo hauek zure ondoan egon nahi baitugu haurdunaldiaren fase guztietan eta haurra etxean daukazun lehenengo egunetan. Haurdunaldia. Haurdunaldiaren edozein hiruhilekorako egokiak diren ariketa eta luzaketen errutina. Komeni da bakoitza 8-12 aldiz errepikatzea, intentsitate arinean, astean 2-3 aldiz. Errutina osatzeko inpaktu txikiko jarduera aerobiko batekin konbina ditzakezu. Adibidez, oinez ibiltzea, igeri egitea, edota bizikleta estatikoaz zein eliptikoaz ibiltzea. Pelbiserako eta gerrialderako ariketak. Eremu horietako artikulazio eta muskuluek lotura zuzena dute haurdunaldi prozesuarekin. Haiek mugitzea eta indartuta edukitzea lagungarria da haurdunaldiaren aldaketetara hobeto egokitzeko, baita erditzearen zein erdi berria aroaren progresio egokirako ere. Fitbol pilota erabiltzeak gorputz jarrera onari eusten, gerrialdea sendotzen eta pelbis zorua lasaitzen lagunduko dizu. Eserita zaudela, ariketak eta beste jarduera batzuk egiteko balio aldizu, adibidez, telebista ikusteko. Erabiltzazu eroso eta seguru egoteko moduan. Egiaztatu fitbolaren tamaina egokia dela, pelbisa belaunak bezain altu edo altuago edukitzeko. Hurrengo ariketetan, hasierako jarrera hau izango da. Orpoak lurraren kontra, hankak aldakak baino irekiago eta bizkarra tente. Orekari eusteko arazoak badituzu, begiratu aurrera punto finko batera. Hasierako posiziotik, mugitu aldaka alde batera eta bestera, eta bien bitartean itzuli jatorrizko posiziora. Ondoren zirkuluak egin ditzakezu. Lehenik zentzu batean, gero alderantziz. Orain aurrerantz eta atzerantz, arnasketak lagunduta. Hartu arnasa pelbisa atzeratzean eta botazazu aurreratzean. Ariketa horiek lagungarriak dira haurtxoak jarrera ona har dezan. Oso baliagarriak izango zaizkizu erditze egunean. Jatorrizko posizioan zaudela, hartu arnasa eta botatzean mugi zaitez alde batera eta luzatu beste hanka. Hurrengo ariketetan, hasierako jarrera hau izango da. Belauniko lurrean edo koltxoneta baten gainean, besoak bularra eta burua pilota gainean jarrita eta pelbisa altxatuta duzula. Egiaztatu gerrialdea lerrokatuta dagoela, ez berago. Egin pelbis mugimendu txikiak gorantz eta berantz, arnasketa lasaia. Jarraian egin alboetarako mugimenduak. Gero zirkularrak. Lehenik noranzko batean eta gero bestean.
Pilotarekin amaitzeko, egin luzatze ariketa bat. Erabili pilotaren desplazamendua luzatzeak egiteko. Egon jarrera horretan. Pilota eskuinerantz irrista dezakezu aldaka mugitu gabe, eta enborraren ezkerraldea luzatu. Itzuli erdiko posiziora, eta errepikatu ezkerrerantz kontrako aldea luzatzeko. Molestiaren bat nabaritzen baduzu, jarrera arindu dezakezu. Saiatu bizkarra artez eta hankak angelu zuzenean edukitzen. Kokoriko, orpoak lurraren kontra, bizkarra artez eta tente. Egon jarrera horretan 30 segundoz. Zaila egiten bazaizu, aulki baxu batean eser zaitezke, edo guztiz puztu gabeko baloi baten gainean. Jarrera horrek, beste onura batzuen artean, haurtxoari pelbisean sartzen lagunduko dio. Hanka eta ipur masailetarako ariketak. Gorputza tal horiek lotura zuzena dute bizkarrarekin eta pelbisarekin. Muskuluok lantzea lagungarria da, lehen azaldu dizkizugun onurak lortzeko. Zutik eta behar izan ezkero hormaren kontra. Arnas hartzean, igo luzatutako hanka. Botatzean eramantzazu atzerantz. Errepikatu 30-60 segundoz hanka bakoitzarekin. Aldatu hankaz. Jarraian arnas hartzean gurutzatu hanka bat bestearen aurretik. Botatzean mugitu hanka kanporantz. Aldatu hankaz. Azkenik arnas hartzean, igo hanka belauna tolestuta. Botatzean, mugitu hanka zirkulu erdi bat marraztuz. Aldatu hankaz. Egin sentadila korpoak lurrean dituzula, oinak pixka bat bereizita, eta makurtu eroso zauden arte. Bien bitartean eduki besoak luzatuta lurrarekiko paraleloan, eskuaurrak aurrez aurre dituzula. Hartu arnasa hasierako posizioan, botatzean aktibatu abdomena. Nabaritu nola sartzen den tripa barrurantz. Errepikatu ariketa behin baino gehiagotan. Belaun bat lurraren kontra duzula, tolestu bestea. Erabili pilota egonkortasuna bilatzeko. Hartu arnasa eta botatzean eraman gorputza atzerantz hanka luzatzen duzun bitartean, eduki bizkarra artez. Egin ariketa bi hankekin.
Eskuak lurraren kontra sorbaldaren parean, belaunak aldaken parean, bizkarra artez eta lurrera begira zaudela, egin aldakaren errotazioak kanporantz. Lehenbizi hanka batekin, gero bestearekin. Hasierako jarreran zaudela, lau euskarriren gainean, hartu arnasa eta botatzean luzatu beso bat. Hurrengo arnasaldian, arnasa botatzen duzun bitartean, eraman atzera luzatuta ez duzun hanka. Azkenik, konbinatu bi mugimenduak batera. Gogoratu bizkarraren posizio egokiari eusten. Lehenbizi hanka batekin, gero bestearekin. Belauna 90 gradutan tolestuta, igo eta jaitsi hanka, orpoak sabaia ukitu nahiko balu bezala. Egin ariketa bera beste hankarekin. Etzan da pilota edo burko bat hanken artean duzula, estutu uzazu arnasa botatzen duzun bitartean. Arnastean erlaxatu izterrak, baina eutsi pilotari edo burkoari, eduki bizkarra eta eskapulak lurraren kontra. Hasierako jarrera horretan zaudela, arnasa botatzean, igo ipurmasailak eta estutu pilota aldi berean. Aktibatu abdomeneko muskuluak igotzen zaren bitartean. Jaitsi poliki eta askatu hanken presioa. Leporako, sorbaldetarako eta besoetarako ariketak. Ariketa hauek lepoaldearen eta bizkarraldearen tentsioa arintzeko pentsatuta daude. Bereziki gomendagarriak dira, eserita denbora asko pasatzen baduzu. Pilotan eserita, igo bi besoak aurrerantz. Lurrarekiko paralelo geratzen diren arte. Egon horrela denbora batez eta errepikatu ariketa berriro. Orain igo itzazu alboetarantz, aurrera xago. Mankuerna edo urez betetako botila batzuekin pisua gehitu daiteke. Eskuak garondoan jarrita, saiatu ukondoak elkartzen eta banatzen, lepoarekin indarrik eta bertatik tira egin gabe. Errepikatu behin baino gehiagotan. Gurutzatu besoak aurretik igotzen eta jaisten dituzun bitartean. Gero atzetik. Biratu bi sorbaldak aurrerantz aldi berean, 30 segundoz.
Hartu atseden eta errepikatu ariketa. Oraingoan atzerantz. Jarri eskua buruan trapezioa luzatzeko. Gogoratu bizkarra artez edukitzea. Azkenik hartu atseden hartzeko jarrera. Konektatu minutu batzuez zure gorputzaren sentsazioekin eta urtsoarekin. Argi aula eta musika goxoa eduki ezkero, errazago erlaxatuko zara. Bideo hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu, beti izango gaituzula laguntzeko prest Osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.